Io adesso il capto. Bueno, Urtia Gabriel Díaz. Urtia Gabriel Díaz. Badara batzagoia 25 bat. Baina gu baino sartxoa badauz. Eskolak medizian kasu. 100 urte betetzen txola. Zorionak eta eskerrik asko bide batez. Lapide eskuntzaren hilabela nagaitik. Eta, bueno, bestera zenbat ordu sartu ditugun frotoian. Zenbat pelikulak eta hitzalditan, aurrentzat, parkiak. Guk ez genuen bertan ikasi, baina, bueno, Xabi Naitxak eta Eraitxa zanak bertan ikasi zeben. Eraitxa horro gongo zan. Gaur plazia bat eta ikusitza gua mejotzen. Eskerrik asko, eskolak medizia. Gaur guna, ekatzea gaitxik. Eskerrik asko, zorionak.